vender esta casa. Eso ya lo veremos, hija, eso ya lo veremos. Horrela izango da... 10 euro denea. Badezu donara matia? Bai? Oso ondo. Barkatu, zu izea Mai Carmenen biloba? Sí, soy yo. Ai ama, ni Mai Carmenen laguna nintzen. Mai Carmen, emakumezora jarri jazan. Bino, bueno, hola da bizitza. Zemuz da zure ama, badia urtiak jotenak ikusten. Está bien. Badakat gogua ba, lurdez ikusteko. Perdón, pero es que tengo prisa. Azkenik bueltatu da, Pilar. Eriz? Baina Pilar naiz? Gotzen zean itaz? Ondoko baserrian bezinaz? Etxean, argia ikusiot, aspaldiko partez, arraroin zait. Ba, bueltatu naiz eta orain hemen bizi naiz. Bai, Carmen. Bai, emakume berezia. Pena da, bai. Oso nazen bai. Ez naz horretaz hitz egiten nahi. Goi hartzunen beti ondira kondairak. Da baserrietan emakume bereziak bizitzen dira. Batzutan zerbait sentatzeko beste zerbait esnatu behar da. Agaren nirea. Eta batzutan kandela batekin gauza desberdinak ikusten dira. Ez dezu sinesten? Konprobatuko duzu.
Ene, ezkerrik ezka. Ja, bat, zahartuta, no? Zer moduz dijo garbiketak? Zerbait interesgarria aurkitzen zu? Etxean zerbait gertatzen dela uste dut. Bai baten no, eunero paste, zait mazarriten. Zotginak izaten ziren. Nos baiti, zerbait, somatzen baduzu. Hartu kandela bat, eta begiratu zazu etxe osoan. Hori iteko esan zidan Mari Carmen. Sorgin bat hiltzen denean, beti bueltatzen da. Gehien matxedun pertsona eta sagurtzeko. Azkerin bueltatu za. Lasaio maitia, lasai. Panekin bilatorko zinen.